Nik neuk, eta hau pixkat ikuspegi pertsonala da, erantzungo nuke, baietz, baina erantzungo nuke badakit nolabait galderaren atzean dagoela pixka bat adimen artifizialak ekarriko omen duen aldaketa bortitz horren mamua, ezta? Eta, bueno, parte batean, ez dakit dan erresistentzien kontu bat, edo zer, baina nik erantzungo nuke baietz. Osea, alde batetik gaur-gaurkoz erakargarria delako, esan nahi dut adimen artifiziala edo teknologia oso txertatuta dago, alor batzuetan bereziki, baina nik neuk ez dut ikusten alor guztietan sartuko denik eta giza itzultzaile interpreteak ordezkatuko dituenik, ez dut irudikatzen hori. Eta gainera, bueno, ez dakit zenbaterainoko eragina izango duen adimen artifiziala etortzen denean, ez dakit zenbaterainoko eragina izango duen, baina nolabait ezin dut irudikatu hain egoera txarra, esateko, bueno, ez du merezi itzulpengintza ikastea, ez dut irudikatzen gauzak horra iritsiko direnik, eta orduan nire erantzuna da, bai erakargarria da. Dena den, ñabarduratxo bat egingo nuke, zuri hitzaman aurretik, galderetan aurrekoan eta oraingoan aipatu duzu industria, hizkuntza zerbitzuen industria. Eta, bueno, ez dakit ñabardura garrantzitsua den, baina niri bai iruditzen zaitze badago nolabait oso merkatuaren logikapean dagoen itzulpengintza bat, eta baina horrek zorionez ez du dena hartzen. Zan dut, egoerarik txarrena pixka bat hori, nik neuk hori irudikatzen dut, ez? Nolabait merkatuaren logika aplastante horren barruan sartuta dagoen itzulpengintzaren alorra, baina ez dena. Bueno, gero matizatuko dut Itziarrek esan duena, eta nik uste dut kontua dela nola ulertzen den, ez? Agian lan egiteko lanbide aukera hau, hizkuntza zerbitzuen inguruko lana orain arte ezagutu izan dugun moduan eraldatuko da, eta horrek ez daukatzera bueltarik. Orduan nik uste dut, behar bada galdera egiten denean, ia erakargarria alden, irudikatzen da behar bada orain arteko guztiz aldatuko delako, ez? Eta hori Itziarrek aipatu dituen beldurrak, mamuak, eta nik uste dut horri buelta eman behar zaiola. Kontua dela nola egokitzen den, nola moldatzen garen zera horretara, zeren nik ez dut uste makinak ordezkatuko duenik gizakia, ez baldin eta gizakiak badaki horri aurrea hartzen, eta makinak dauzkan mugak ikusten eta hoietan lan egiten. Egongo da lan bat agian desagertuko dena, da automatizatuko dena, eta hori horretatik aterako garena, ez? Baina nik ez dut uste ordeztuko duenik eta horrek erakargarria izateari utziko dionik. Hor, Itziarrek aipatu duen bezala, gu ez gaude merkatuan, merkatu basati horretan sartuta, baina egia da ere administrazioak kostuak aurrezteko joerare badaukala. Orduan, neurri batean eragingo dio ere, nik uste dut kontua da zenbateraino ordeztuko diren pertsonak, zenbateraino utziko diren pertsonak alde batera, teknologiak lan bat egin ahal izango duelako, baina dena den ni nahiko baikorra nahi zentzu horretan, eta uste dut espezializazio puntu bat egon behar dela, gaitasunak landu behar direla, ikusteko zeintzuk diren teknologiaren mugak, teknologiaren utxuneak, eta hortik egin behar dela lan. Bueno, labur bilduz, hori, egokitu egin beharko dugula, danok, gutxi asko, baina hala ere, irudikatzen dugu baduela, gure lanbideak baduela etorkizuna. Bai.